Irakirako lehia ere ederra izaten ari da Kaiarriba eta Zierbenaren artean. Lau ontzi hauek hobetu dute lehenengo txandan. Hondarribiak egin duen denbora 10 minutu eta 5 segundo, Kaiarribak ere 10 minutu eta 5 segundo paretsu. Hondarribia, Kaiarriba eta Zierbena oso paretsu, eunenekoen gora berak dira. Eta garrantzia handia dute, euneko horiek, puntua baitaute jokoan. Bai, puntua jokoan eta dudarik gabe, zertxo bat, tosta bat, ere, Ziabogatik eta aurretik ateratzeak, poza ematen du eta animoak, lanerako ikusten da Orio, Kamargo Orio, horre Ziabogorretan neko batera atera diela, eta badirudi guain, Ziabogan atera hortatik, pixka bat, hirugarren kale horretatik Kamargo, iesi egin nahi horretan, zertxo bat, tarte pixka bat sartzea lortu dula, eta bestatetik Zierbana eta Kaiarriba ia denbora berdinean Ziaboga, eta orain ere denbora berdinetan hirugarren luze honetan. Honek horrela jarraitzen badu, Kamargako arraunlariek amets gaiztoak izango dituzte Oriorekin, atzo pentsa ezazue, elkarrekin izan ziren txanda berean, zozketak ala agindu zuelako, eta lehenengo Ziabogan Orio Kamargori 3 segundo, bigarrenean 2, hirugarrenean 3, amaieran 4. Gaur ere, antzera xamar, hasieran Kamargo aurretik ibili da, orain Oriok aurre hartu dio, berriz ere Kamargok aurrera egin du, beraz, hortxe da biltza lehia estu-estuan, eta badirudi gainera, denboraldi osoko kontuak izan litezkela, txandak finkatzen hasten baldin badira, puntuen baitan, Orio eta Kamargoren arteko lehia ikusgarria izango da. Eta Jose Mari Fernández, adi begira dago lehia horri. Buenos días. Buenos días. Qué bonita pelea con Orio, ¿no? Preciosa. Esto es remo puro y duro, muy bonito. Bueno, vuestro objetivo es andar por aquí, ¿no? Segunda, tercera, por ahí, ¿no? Primera tanda tenemos que estar, es nuestro objetivo. Y ganar. En el orden de la tercera tanda, ¿no? O sea, la mejor, queremos decir. Evidentemente. Hay cuadrilla para poder estar ahí arriba. Yo pienso que sí. Lo veremos así. ¿Sois optimistas de cara a esta liga? Hombre, evidentemente, que eso es lo de para todo en la vida. Sí, lo somos. De todas formas, tenemos que tener en cuenta que esto es solo el inicio, ¿no? Es el inicio y mira cómo ha empezado, bien durillo. Pero bueno, habrá que esperar 2 o 3 días más a ver. Y ya por ello, hay que ir a por todo. Nada, suerte, que salga todo bien. Muchas gracias a todos. Adiós. Hori konfiantza, ez dago pozik, bigarren txandan dagoelako oraingoz, aurreneko nahi dut, ez hori bakarrik irabazi, aurrenekoan eta irabaztera esan du berak. Honenetakoan artean, lau horietan ibili borrokan, dudarik gabe, helburuak goitik jarri berdia, da betik aste bazea gore egitea zaila delako, ez? Baina nik uste pixka bat ziurtasun batekin edo ez botatzeagatik botata, ez? Pixka bat bera jakingo dute, artean taldean zer dagoen, zer daukaten, eta dudarik gabe hau bigarren estropada, hauainik urduritasunak, eta nik uste pixka bat hemendik aurrera aterako da, ez? Elkapena, txandak, pixka bat, tankera pixka bat emango zaio gauza gaurkotik aurrerako estropadetan, ez? Bai, nik hirugarren txandan esaten nion, nolabait kronologikoki, txandarik hoberena delako, ezta? Eta berak lehena esaten zidan, eta uste lehena esan nahi zuela hoberena, gauza bera esaten ari ginen, baina bi eratara. Batek atzetik aurrera eta bestiak aurretik atzeakua, Asier López. Vamos a por Orio, vamos a por Orio, ¡Pase! Entzun duzue, Orioren bila joan behar dugu. Esaten ari zitzaien, Asier López veteranoa, Zakur zaharra, urte asko dara matza, batean eta bestean. Honeire ikusten zaio ja kilo batzuk eta galdu eta pixka bat, hori, zinetan, ofin, ari dela talde aurrea eman nahi horretan, ez? Baina Orioren bila joan horretik, Zierbena harrapatu beharko dute, hori da patroiaren lana, laugarren izaki, hirugarren ahaztu eta bigarrenaren bila joan behar dugu. Une honetan Kamargo Oriori 5 segundo, estropada utzinaian Kantabriarrak, Zierbena 12 segundora, Kaiarriba 14. Helburua aurre egitea da, baina nik uste dute Orio harrapatu ezin dela, ez? Zierbana harrapatzea lortzen badute, nik uste da oso ondo, ez? Orio ja iesi egin du, eta beste bat poliki iesi egiten nahi dena da, hirugarren kale horretatik Kamargo, ez? Ibon Urrieta prestatzen duen talde hori poliki apurka, segundo bat eta beste segundo erdi bat eta ies egiten ari da, Ziebogonen ondoren horre ies egiteko aukera izango dute Kamargoko.
Hirugarren luzea osatzen ari dira, osatu du Camargok 15 minutu eta 6 segundo. Camargok hankaz gora bota du Hondarribiak egin duen denbora lehenengo txandan, Orio 5 segundora, eta hirugarren tokirako lehia estua da, Zierbena 14 segundora, Kaiarriba 15era. Gaur bai, gaur oso maila honean Zierbena, atzokoa istripua izan zela erakusten ari da garbi asko, eta lau ontzi hauek nahiko erraz hobetu dituzte lehenengo txandan Hondarribiak egin duen denbora. Pentsa ezazue, Kaiarriba laugarren izan da, Kaiarribak lehenengo txandako honenari Hondarribiari 5 segundo atera dizkio, eta Camargo eta Orioren arteko lehiak bere horretan jarraitzen du, baina orain apurren bat hurbildu zaio Orio B Camargori, ontzi baten aldea dago bi traineru hauen artean. 3 segundora Orio, Zierbena hirugarren tokian, eta laugarren Kaiarriba 15era. Bai, lehi izugarria dakate hor, hirugarren eta laugarren leku horretako, Zierban laugarren kaletik, bigarrenetik Kaiarriba, eta denbora berdin ematen ez dute, segundo bat aurretik atzetik, baino bilek batea, eta Camargo eta Orio, hori, 3 segundoko alde hori mantendu egiten dute Camargokoek beren alde, eta Oriok amurre ez du eman nahi, eta horre eutzi nahi horretan, gutxinean gehiago ateraz dezaten Camargokoek borroka, hortaz estropa askotan ikusten dugun bezala, biniakakoak, ez? Camargo horre hirugarren kaletik eta Orio lehenengotik, lehia alde batetik, eta bestetik Zierbana eta Kaiarriba segundo berdinean, ez? Eta Kaiarribako ordezkaria da Fermin Iraola, egunon? Egunon. Bueno, oso estropa da politia daukazu, Zierbanekin hortxe zaudute. Bai, hartzo horra ginen da gorde, bai. Bai, askotan gertatzen da, ez da bi aurreago eta beste bi atzerago, baina bakoitzak bere borroka du hemen. Ba, hori momentu honetan bai, gurra biltza hor, gehiago ez dute uste digo bendikan, momentu honetan, Beho aurre pixkata aurre xio ikusiko dugu, aurra ze deuno, abezita deun. Eta den denboraldia oso luzea da. Bai, eta hori bazkarik asin geha, eta oso luzea da, eta nik uste, hemendikan bila betea hola oso ondo biliko gehala, uste nik. Gertatzen dena da askotan da, beste taldeek ere horixe egiten dutela, ez da, benek egiten dutela gora. Baita ere, oso behandu hasi dira, treineriletan da errakutsa klubuen ibiltzuia, eta guain alkatu beharian, pixkanaka aurrea jonber. Garrantzitsuna da, mutilak urretan daudela. Mutilak eta neskak, kasu honetan mutilak. Horixe da garrantzitsuena. Hori, egitea. Erki, eskerrik asko, segi gozatzen. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Fermin Iraolari. Eusten ari zaio Orio Camargori, asko balio du kirolari veterano horien esperientziak, baina hori ez da nahikoa, batioak ere behar dira. 5 segundo, orain Camargok Oriori 5, Zierbenari 18, Kaiarribari 19, bitan hautsitzen aspaldian estropada hau, etxanda hau, eta bileia eder ikusten ari gara. Camargo eta Orioren artekoa batetik, Zierbena eta Kaiarribaren artekoa bestetik. Lanak amaitzen ari dira, eta txampa ikusgarria izango da hirugarren tokirako lehian. Badirudi eta Camargo irabaziko duela bigarren txanda, Hondarribiak lehenengo txandan 20 minutu eta 32 segundoko denbora egin du. Aurki izango duzu ere egibistan lau ontzi hauek daramaten denbora, eta erreferentzia haren jakitu dira Camargokoak. Hemen dira Kantabriarra. Bukatu arte, esan du patroiak, Camargoko patroiak Xavier Isastik, 240 metro, lanak amaitzeko, Camargok irabaziko du, bigarren txanda, Orio bigarren, bi ontziren aldea dago, une honetan, Kantabriaren eta Gipuzkoaren artean, eta ikusgarria, Zierbena eta Kaiarribaren arteko lehia, adi jarraitu beharrekoa.
lan izango dute eta martxa honetan epaileek. Epaileetako bat begi bat ikita dago. Bai, Niko, parean ez dago horrelako zik, nik uste dute 3. eta 4. dagoela lehia hemen Camargo kirabaziko du, baina hori jo geutxi egin dio, nik uste dute luze honetan segundo bat 2 bakarra ateatzea lortu dio hori, baina hori jokoan irakurketan nik uste dut hona izango dela, lehia korre mantendu dutela luze guzia. Camargoko 2 minutu eta 9 segundo, 7 segundora Orio, ikustagun 3. tokirako lehian, Kaiarriba eta Zierbena, Kaiarriba izango alda, ala dirudi, ia, Kaiarriba, bait bateratxu, 3. eta 4. tokirako lehian, Kaiarriba eta Zierbena,